emezortzigarren mendeko zientzialariek koloreen gaineko lendabiziko ikerketak eta itzaldiak margolariek eta tindatzaileek eginak zirela aitortzen zuten. Margolariek aspaldidanik ezagutzen zuten koloreak elkarren ondoan jarrita itxuraz aldatzen zirela. Eta ezagutu ez ezik gertakariari izena jarri zioten. Kontrastea. Kontrastea dela medio, orban urdinska urdin ikusten da. Baldin eta, haren ertza more gorriskaz margotzen badugu. Modu berean, ondorako kolore bat erabiliz, edo kolore baten ertza beste kolore batez margotuz, bi koloreetako baten tonua aldatzea lor daiteke. Esaterako, laranja koloreko kartulina Ondo gorriaren gainean ia hori ikusten da. Ondo horiaren gainean ia gorri. Ondo berdearen gainean gorri ilun. Eta ondo morearen gainean limoiaren kolorekoa. ondo urdinaren gainean berriz berezko tonuari eutsiko dio Roger de Piles margolariak zera zioen, margolanetan kolorea zehazteko bi faktore nagusi azpimarra daitezke, zehaztasuna tonuak hautematerakoan, eta trebetasuna hautemandako tonuei beharrezko intentsitatea eransterakoan. Hori esan eta gero onela jarraitzen zuen. Lehenengo faktorea lortzeko, hau da, zehaztasuna lortzeko, nahitaezkoa da margotu nahi dugunaren koloreak eta paletakoak etengabe alderatzea. Bigarren faktorea lortzeko, hau da, intentsitate egokia lortzeko, koloreek elkarren ondoan jarrita sortzen dituzten efektuak eta espazioan izan behar duten kokapena ikertu behar dira. Margolariek era honetako nabardurei eta aldaketa kromatikoei jartzen zieten arreta bereziari esker, makina bat aurkikuntza lortzeko bideak ireki zituzten. Azkenean, zientzia optikoak berak ere aintzat hartu zituen. Emeretzigarren mendeko lehen urteetan, Ingalaterran ilunabarra margolarien ordua zen. Izan ere, margolariek eurek ziotenez, iluna barrean argia eta itzala nola banatzen ziren aztertzea errazagoa zen. Ordu horretan, koloreak etzuelako artistaren arreta desbideratzen. Estiloak aldatu egin ziren. Teoriak behin eta berriro eztabaidatzen ziren, eta efektu natural argitsuena kuadroetan ordezkatzeko Pigmentuen erabileraren gaineko ideia berriak garatu ziren. Horrela, Delacroix eta beste margolari batzuk kuadroetako giroa eta argiztapena eraldatzen zuten efektuak ikertzeari ekin zioten belarri. Ingres margolariak Delacroixen arerio zuzenak ordea kolorearen oinarrizko ezaugarriak objektuen koloreen distiran eta banakotasunean daudela zioen. Eta ez, kuadroaren gune argi eta ilunez osatutako multzoetan. Frantisek kupka margolari txeki bestalde, Newtonen zirkuluaren bere bertsioa egin zuen. Zirkulu kromatikoaren koloreak zirkuluaren ertzean oiko ordenean kokatu zituen zuria zirkuluaren erdian ipini zuen. Eta bilen artean, zegokion nahasketa mailaketa. Emeretzigarren mendearen bukaera aldera, kolorea kezka iturri garrantzitsua izan zen margolarientzat eta publikoarentzat. Arte modernoaren ezaugarri nagusia, efektu kromatiko indartsuagoak lortzeko egin zuen ahalegin eskerga izan zen garai hartan koloreak sekulako garrantzia izan zuen. Horri esker, errealitatea ordezkatzen ez zuen artearen bidea ireki zen. Ikusteko askatasunaren garaiari hasiera eman zion. Horrela bada, kolorea autonomoa zela sinesteak artista eta diseinugile asko akuilatu zituen. Kolorea ikus legearen paradigma bilakatu zen eta egitura gramatikala zuen lenguaia tzat hartu zuten. Indarraundiz sortu zen kolorea lenguaia unibertsala zela zioen ideia. Ogeigarren mendeko margolari kolorezaleek kolorearen gainean eraikitako teorien zailtasuna eta kontraesanak gainditzeko, teknika eta esperimentazioa ikertu zituzten etengabe. Jardun honen inguruan margolari handi asko aritu zen. Besteak beste, Bauhaus deituriko mugimendukoak, Kandinsky, Klee, Moholy-Nagy eta Albers beste batzuen artean. Bauhaus mugimendua arte aplikatuak irakasteko eratu zen erakundea dugu mila bederatzieun eta emeretzean sortu zen Weimarren, Alemanian. Taldearen teoriek nabarmen eragin zuten handik aurrera mendebaldeko lurraldeetan izan ziren arkitektura eta ikus artelanetan. Bigarren mundu gerraren garaian eta aurrerantzean, Amerikako estatu batuetan ziarduten espresionista abstraktuek, margo eta material merkeez tamaina handiko mihizeetan esperimentatu zuten. Joera berriari esker, kolore berriak agertu ziren, eta aldi berean balio estetiko berriak sortu. Kolorearen izaera ezagutzeko, dela fizikaren ikuspegitik, dela psikologiaren ikuspegitik, eta ulermen hori, gure ingurune kromatikoaren eraketan erabiltzeko egin izan diren esfortzuak dira, arrazoi nagusia esperimentatzen jarraitzeko.